Umore gutxi atzematen dut inguruko musikarien, baina ez bakarrik euskal musikan, uste dudala fenomeno... Nahi bentsat falta botatzen dut umorea. Konposatzen dut normalien, triste nauenien edo goibel nauenien edo olako momentu ilunetan posik nauenien ez dut konposatzen. Posik nau eta jazta, ez dut diro ez zer, orduan igual horregatik bai alda izen. Posik nauen batzutan zateot izaro, jarri eta konposatu. Gaiz. Egin zozer, ba egiot, da igual pare bat kantu ez eta esatot, bale, funtzionatzen dago, baina ez da nik bihar dutela orduen konposatu. Eta jende askok zateozte, esan amargatzen, behin da berriro kantu tristiek, berriro oroitzen momentu triste bat jundan 2 urtekue, eta zateot ez, da terapia. Zu kantu bat egite oso, zure momentu bat identifikatzeko, ez? Eta gero ja, soltatze zu kantu hori, eta ja igual da publiko bat dau sentitzen berdinen momentu horretan, baina ez da zuria kantu hori, ja berana da. Orduen da atemporala. Orduen ja ez dut hainbeste errotzen nik sentidu naben horrekin garai horretan. Estantzia eta pixka garbitu, ez? Bai, eta terapia, eta gero zu hausnarketa bat, ai, behitu zelan neuen ni, orduan da zelan nauen ni oin. Orduan ez duzu, toma, no, asko zobeto. Ez jun psikologaren gana, izararen abestiak erosi, asko zere hobeak dira, Umorea ere bada modu bat, modu oso ona, tristezia azaltzeko eta gogorrak izan daitezkenak irakurtzeko modu bat ere izan daiteke. Eta adibidez, zuretzako zer da umori kantu baten? Niretzako umorea da, nolabait, kantuaren evidentea dena zaparteko zerbait adieraztea, bai? Aimeaken kantu bat, Barkatu ama diskokoa, torturaren gainean. Eta horren, kantuaren izena da, zer nahiago duzu. Eta horren egiten dute menu bat bezala, zer nahiago duzu, ona menua, zer nahiago duzu. Bai? Bida dela kantu dramatikoa, baina gero egiterakoan, azaltzeko modua, askoz ere, bai. Entretenitzeko, zozer. Ez, nik uste... Gauza serioak esateko. Gauza serioak esateko, diskurso oso bat egin gabe, bai. Bisa, kanzion protesta, eta horrelako zerbait ez egitea, ez baizik eta buelta bat ematea hori, eta gauza berritxoak esatea, biskatu more gehiagokin. Batzutan bai somatzen dut, Euskal Herrian bereziki, gure burua zitzeiterakoan, Oie gila, Serio demonio, Bai, oie gila, Bai. Nik uste beti erabili dela. Gauza da, igual gehiago erabili beharko genuela, bai, baina zu pentsa, jotzen zea kontzertu batea, eta lagun bat etortzen zaizu, eta zemoz atzoko kontzertua, divertigarria. Ja ez da hain ona, ja ez da hain serioa, ja ez da... Beti dago pixkat berago igual, Ondo pasaet, zemoz atzokoa, oso na, baina oso na eta oso divertigarria momentu berdinean esatea ez da erraza, edo ez da ohitura. Atzokoa oso na, hostia ba, jungo naiz hurrengoan ikustea. Atzokoa oso divertigarria, bueno, berdintzen. Arrozea daukazu, Ni batzutan somatu dut, nola kantu moretxoak egiten dituzu, jendeak parra egiten du, baina gero, bueno, bale. Chistoso. Bai, chistoso, ez dakit, bai, horrelako zerbait, nahi gertatu zait. Hemen falta zaigu pixka, gure burua pixka, ez dakit, lasaiago hartzen. Kasu buruan, honekin ingo du kantu oso tristea, eta azten zara akordeak ateatzen eta bukatzen duzu, eta ateatzen zaizu oso melodia laia. Bai, hoi berri osakan teoria, akorde tristeak, hitzak alaia, eta aldrebes.
Eta Bai. kontraste hori nahiko politia gehatzen da. Bueno, berri balde matzea. Igual nire kasuan eltzen nahi politia gehatuko, baina teoria politia da. Bai, Gertatzen da. ni probako. Tengo dute kantu bat Twitterren inguruan. Imaginatu bai, nire ama zabaldu du Twitter kontu bat, eta bapatean ikusten duen mezu bat, Espainiako barne ministerioarena esanez, aizu, Andoni Tolosagoiko etxea, neu, atxilotuko dugu, hemendik ordu erdi batera. Eta gero, nire ama, kezkatu iten da. Osea, ordu erdi. Etorriko da jende pilo bat, etxera botako dute, atea, eramango dute, Jode, eta beste guzti, eta gero, etorriko dira eta gaina guzti horiek jarri behartzaio otordua. Claro. Nola joango dira gozez, gure amaren etxetik. Petxeo mida garbi. Claro, hombre, orduan, hauxe, horren gaineko kantu bat. Ze ondo. Twitterren esan dute, atxilotuko nautela, hemendik ordu erdira, nire bila datozela. Txio, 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 txio. Etxean izango naizela, txiokatu berri die, ea oraingo honetan, topatzen duten txirrina. Arma, txiopun. Arma, txiopun. Txiokatu ote dute, zenbat etorriko diren, otordua merezi dute, bisitari guztien. Keinola ere nahi, halako lanak hartuta, eskasi biltzeagatik, inor gozez itzultzea. Txio, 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 txio. Arma, txiopun. Arma, txiopun. Operatibo gaztuta, buruko minak entzeko, zergatik ez Twitter bidez, erantzun nahien itauna. Txio, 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 txio. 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 Txio, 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 Arma, txiopun. Arma, txiopun. Musikari hasi berri moduen gauza bat nietzat gogorra iten jatana, dala kontzertu bat emoten abilenien, kentie ez dauena adi, eta da bilena berbetan, eta ni sentitzen az oso eseroso, eta ez dakit oso ondo zer einbiko nuken, ni ez zenatoi gainetik nik. Isiltzeko eskatzea, ez dakit noaino lan efektiboa. Isiltzea eskatzea da eskolan bezala. Aizu isildu eta orduan eta, bai? Nik uste dut efektiboa dela, zu jarraitu zurean, edo jun, osea, oi bat, osea, ez genuke problemarik euki beharko esaten. Reparorik, ez? Bai. Ba, ni banoa. Hola ezin dugu jarraitu eta ni banoa. Ez baina, bueno, lasai asko, en plan ez moskeatuta, baizik eta, bueno, gaur ez da eguna. Osea, etorreko beste batian, eta listo. Eta ez hartu modu personalean. Ze zuri edo beste bati gertatuko litzaioke berdina.
Ez da... Hoi da arazoa igual bakarri bazoaz. Bai. Igual taldeakin baldin bazoaz, beti dakaz aukera altuago jotzeko. Eta azkenean sartzen zea zure mobilean, eta ez duzu entzuten kanpokoa. Esaten duzu, bueno, desentxufatuko dut eta ea ze pasatzen da. Eta horan, jendeak estimatzen du, ematen duzunan aurpegia eta, venga, gero pasako da, baina jetxi eszenariotik balin badago. Aldik eta guztuen zaude, haizea kantatzen, eta ziur aski izango da modu bakarra, lortzekotan jende isiltzea, igual 2 minututako, Bai, bi abesti, 2 minutu. Baina, bueno, behintzat bi abestitako pakea... Bai? Jendeak espero du volumena igotzea, eta karo, bakarrik gai bazea, volumena gehiago igotzea azkenan bukatzen duzu hor zu buruko minez, akoplatzen dena, eta jendeak beti altuago hitz egiten du, Bai. Berdin dio volumena... Bai, jendeak beti altuago hitz egiten du. Uste dut, igual, gazteagoa zarenean, proposamen guztiei baietz. Bai. Esaten diozut. Baina gero ja, gura dina hartzen duzunean ja, como en plan, paso. Osea, ez dakit. Igual dirua izango da, Nek gertatu zait, igual, dirun bajua eskaini eta, ez dut joko. Osea, gaia ez dut lagun, beste kideak ez dakit zer, edo horrelako zer, bai. Eta hor du, lasaiago bizitzea. Nik jodot leku baten giro oso txarra, zote zango zen lekutan. Baina giro oso txarra eta diru asko, baina nizentzidunaz musikalki prostitui dute. Igual etzen duen ikusi, etzen duen ezagutu, baina seguro bazegoela jende bat estimatu zuela egintzen duena. Bai? Eta konektatu zuena zurekin. Seguro gainera. Ze normalean, taberna batean, agian hitz egiten dago kuadrilla bat bakarrik. Baina alako bulia egiten dute. Gero eta gertuago izan abesti egilea, gero eta gerrago. Igual juten zea, ez dakit zein ikustea, talisman oner, igual aida jotzen, edo horrelako zerbait tipo bat bakarra eta isi. Eta igual hemen guai, beste egun batean ikusiko, eta igual parranda batean zaude. Osea, nahi gertatu zait, igual taberna batean jotea, parranda, eta norbait jotzen, Bai. Hortan ni dauka rekorra, A ber. Jendea isildu izan zait kantuak aurkezterakoan, kantatzen hasi eta hostia, tío. Oio gertatzen. Monologista sartuko naiz, osea. Se da Montrein behar dut. Eta benetan gu gara, arrotzak hemen. Bai. Orduan guk irabazi behar du publikoa, orduan guk jakin behar dugu publiko ekartzen gure historia. Zaila baldin bada, pixka eta trikimaioak edukitzea. Eta adibidez, aholku bona dira, jo baino lehen, hitz egin bertako nagusiarekin, ze jende mota joaten dan, pixka bat giroarekin, ingurunearekin, joan ondoko tabernara, pista asko hartzen dituzu. Horre ere onda tendentzia badala, tabernetan guazen kobratzea sarrera, beste ez bada simboliko bat, eta horrela azkenean, egiten duzu sailkapen bat ikusi nahi duen jendearen artean, eta azkenean hobe da, 10 egotea baino entzun nahi dutenak, tabernarentzat ez. Azkenean taberna izan dira ONG bat edo horrelako zerbait. Bai, musika egun. Musika ONG bat. Bai. Osea, kontatzen deitzen dizute, jotzeko, bere pentsatu dute jendea jungo dela, edo ohitura daukate eta, baina azkenean ONG bat dira. Osea, dirua ez dute galduko, baina irabazi ere ez. Hori, azkenean gauza pasio edo gauza bat da, Joko dut kantu bat, deitzen dela bizitzak, eta da pixkat gizartean presinue amatasunan inguruen. Esan nahi dauela askotan, pentsatzen dugule garela oso askiek gu gaztiok, gure identitatea eraikitzeko eta bar, nik uste dut ez dara egixe. Eta dekogula presio bat, nik uste dut emakume moduen nik sentitzen dutena, dela, etorkituzun baten ama izen bihar dozu, nahi ba oso izen bizitza sortzeko gai, edo bizirik egon, bizitza sortzeko gai basa, eta uste dut ez dela justue. Osea, zu zauzela, igual bizirik, seme alabak aukitzeko gaitasune auki, edo naixe auki edo ez. Eta emoten dau, ama izen nahi ez da ben, edo ezin da ben andra bat, ez da olain bizirik, seme alabak aukitzen da bezenak baino ez, eta nire ustez hori gezur bada, eta presenio badanik sentitzen dutena. Zugandik iesi Mende
bat eraikia arreziz arrezi. Zulo bat eta beste bi, gorputz bat lurperatua bi aldiz. Edo hiru, edo lau, edo sei, edo nork jakin. Gorputz bat lurperatua min aldiz. Armotel bat azal zurian lausenka. Itxuan oroi minetan errenka. Ez daki beinura egon zela bizirik. Ai, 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 ez daki beinura egon zela bizirik. Ai, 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 beste norbaiten lastanen eiztari. Ibili zelarek ez daki. Ez daki. Eraiki ditzagun bizitzak biona bizenekin begira nazatela zure begiek nire sudurraren gainetik. Arrazoizko bihotz bat odol isurian, erreka lehor baten gorrian. Gerrian, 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 aztarna gerrian, bizitzaren iturriren baten egarrian. Eraiki ditzagun bizitzak biona bizenekin begira nazatela zure begiek nire sudurraren gainetik. Eraiki ditzagun bizitzak biona bizenekin begira nazatela zure begiek nire sudurraren gainetik. Nire sudurraren gainetik. Zein izango da hiriaren, herriaren, Gipuzkoaren, Euskadiren etorkizuna 2016 eduki ondoren, ez? Eta 2017 nola izango da, edo zer ekarreko du ona 2017 urtean horrelako movida bat European Capital of Culture edukitzea. Turismo aldetik dena saltze da kultura egitea eta oso ondo dago gauza oso desberdinak egitea urte horretan. Dakit kanpotarrak gonbidatzea gauzak egitea Donostira, hemengo gauza berrik egitea, baina eta hemen daudenak zer? Ez dakit, hemen dauden taberna kontzertuak egiten, hemen dauden erakusketa lekuak. Hoiei ez dakit, arma handiagoa izango da hurrengo artean, nola ez? Nik uste dute jarraituko duela igual, pasako dela Maria,
Eta gero berriro bueltatuko beharko garela, hoxe Bai. gure trintxeretara, ezta? Musikari gisa, bai? Gero eta zailago lekuetan jotzea. Eta kaso hori da, hasta zikua bondinako latu. Bai, ze gero gainera zure aski estutuko dira arauak municipalak orain gero jaialdi bat egiteko gaindekan beharko dira gauza. Ez dakit. Nik uste dut. Ez bada egiten benetan apostu bat saritzeko hortan ari diren zirkuito paraleloak, hortan ari diren. Nik uste dut hortan. Eta zerbeza garestiko igual. Gero eta ekitaldi gehiago jarri, ez du esan nahi gero eta jende gehiago etxetik ateako den. Ez. Berez, ona izango litzake, hori sustatuko balu eta mantenduko balitz sozer aldatuko basan zehozer, baina eske ez. Eta amaituko da 2016 izango da oporrak, zuk esan duz modu lehen, 2016 urtengona eskalera ikustera ez dakiz zer, helduko da 17 eta urtetzen nintzena, baina erdixek itxia urtengona. Ez eta gainera gastu ekonomiko izugarri baten ondoren, esan ez eske aurrekontutan noendik nahi gara ordaintzen. Aurreko ez dago dirurik ez dakiz zer egiteko. Ekitaldi, baina hemen ez badituzu ziurtatzen azpiegitura minimo batzuk aurrera behira, ez zara inbertitzen nahi zara airean. Hori da. Eta horren bapatean alako aurrekontu puska. Airean gastatzea. Eta hor gatuko da. Ez alda gauz hontan ere Donosti pixka provintziano, hiri provintziano bezala berriro bere buru, ikusten du Bilbo badijoala gu agente horiekin eta guk ere, guk ere. Beti, esaldi hauek beti nahiko urduri jatzen haute, ez? En plan, Donosti jarriko deu mapan. Ze hostia mapan. Horatzen era Spencer Pollock, argazkilari bat, dena biluzik ateatzen zituen argazkilari. Honekin jarriko dugu Donosti mapan. Ja, baina, horrengo hastian dago Brasilen gauza berdin egiten. Ez da gauza super mega espeziala. Da zuzabako duzu. Ni ez dakit. Abesti bat, ez gehitzen gabe dago abestia. Gertatu zitzaidan Tenerifen, egon nintzen laborategi batian gauzak egiten, eta naukan kide bat abestiak egiteko eta dena kontrolatzen zuen. Teklatu hartu eta flipatzen. Hasieran pixkat presioa zen, netzako en plan de jo, nik ez dakit ez egiten. Eta gero abestia hori buruz doa, ez? Gero konturatzen zea berdin zaizula. Azkenean zu zehala eta zu egiten dezuna nahi dezuna. Eta listo, eta berakin dezakela, nahi duna. Zu bakarri atean nahi baizea, ez dakit, Peruko flauta batekin jotzea, venga tira. Eta ezen beste presioa perfektua izateko eta 11 gauza jakiteko eta. Aurrerantzueti doazen tipo mahuak, dena ondo egiten dute lenda bizikua, hau inbirile segurtasuna munduan zea. Bere modu, bere ideia, bere ikuspuntua, handia izateko egin behar da, hau inbirile perfekzioa arlo guztietan. Bam, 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 barararara. Bam, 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 barararara. Instrumentu berri baten aurrian jartzia, adituak egiten dira 5 minututan, hau inbirile, abilezia, aspergarria. Geratu da ahots desafinatua
zuen ilusioa. Gitara katxak betirako diskuan uztea. Non prestatu gabe kontzertu bat egunian ematea. Derrepente gelditu eta zerbait improvisatzia. Burkina, Burkina, Bolivia, Namibia, Sumaya, Zimbabwe, Burseko, Düsseldorf, Burundi, Burundi, Irazoki, Nagasaki, Zaldibar, Zanzibar, Sarasola, Urkina, Ona, Barkatu baina hori da, nire